Dakizuen moduan, bizitzen aigan egoera honen aurrian, saia itxe jaku, jaixetan pentsatzia eta jaixen antolakuntziakin aurrera itxia. Eta horren aurrian, jakinarazten dotzu dugu xaxau konpartxa moduan egitaragua bertan bera ustia erabaki dugula. El País Vasco, todo el territorio, se ha propuesto para transitar también a la fase 1. Maletak hartuta, beti atasko da, angitegi ezala, batean porretan.